Bueno, bainat, gaurkoan lagunak talderen aurka jokatu duzu, konta iguzu zer mozun da partidua. Bueno, alde batetik nahiko txukun, eta beste alde, bietatik izan dugu gaurkon. Hasieran, nahiko ondo batea geha, nahiko zentrauta, ez dakit, indartxu gento zen. Akaso indartxu eta hori izan da igual gure galbidea. Lehenengo bi kuartotan, 15 gati jarri gara momentu baten, 6 hor bildu zaizkigu, nahiko irregular. Hirugarren kuartoa ja, atxeen aldea pasata geho, baina defenditzen hasi geha, eta berriro hartu dugu 20 puntuko aldea, eta gero estu, azkenen dugu 11 gora. Irregular xamar, baina ondo, irabazi behintzat. Zaganezun, lehenengo bi laurdenetan aurretik juntzate, baina alde txikiagoarekin, hirugarrengoan alde handitu eginda eta bukeran berritze txikitu eginda. Hoi da. Esan bezala, azkenen partiduan gakoa, eluke gakoa izan behar, baina irregulartasuna izan da, eta nik uste atzen nahiko indartxua ditu gara, generalki. Eta aurren, zonan pixkat zonakako defentsa jarri zaizkigu, eta hor pixkat estututa ibiligea nahiko eskas, baina atea dugu eta ez da. Lagunak taldearen ezaugarri nagusiak edo gaurko partiduan zintzuk izan dira edo? Oso zikinak dira, ez dakit. Nahiko handik, kubaino gorputzkera handigoa daukate, eta nik, zikintasuna ez dakit ezaugarri bat izan daiteke, baina zehatuko nuke, azpimarratuko nuke modu batea. Ez dakit, pentsi. Hurrengo partidua datorren ostegunean eta kanpoan dezu ez da? Arrasaten daukau, klasiko batzuen kontra, urtero mokoka ibiltze geha, horien kontra, eta lehen gorten gugen den behaiek bera xamar, eta gu goian, aurten paperak aldatu dira, gu beran da behaiek nahiko indartxu da biltza, baina saiatuko geha, sorpresa ematen saiatuko geha irabazten. Gaurko garipenarekin, sailkapenean nola gelditu zerate? Saktuko ez dakit, guain lan bata da, partidu asko daude jokatzeko eta jokatu dianak, ez dakizkite emaitzak tabla erdin, nik uste. Erdi alden, erdi parten, ez goran ez beran. Jon, gaurkoan ere garipena eta partidu borrokatu bat izan dezu, ez da? Partidu nik uste bi atal euki ditula, parekatuta jungan atal loi, izan dela bai hasieran eta bai gero laugarren kuarton lehenengo parte hoi, bigarren kuarton bukaera ere baita izan da bastante parekatua, eta gero beste momentu bat, korrin deuna desente, eta borrokatu izan dare, agindindu marka horren eta lortu dugu distantzia hon baldortzea eta hortik aurraia nahiko reskundia gauzak egia esan. Hori da, hasieran markagailua lehenengo laurdenean 13 eta 8 zuek aurretik juntzeate eta 56 eta 55 geratu dazkenean markagailua. Lehenengo laurdena bai izan da hoxe, ez? Hasieran kanasta beraiek, kanasta guk, junda poliki gure aldea, bigarren laurden momentuaten hautsi deu, berriz buelt sartu zaizkigu. Eta berdina pasazaigu gero laugarren laurdenen. Hirugarren laurdenen egin dugu alde, zakit ezotekan jarri 16 puntu gora, 18 puntu gora, 20 puntu gora jartzea iritsi gara. Eta gero berriz behaiek, laugarren laurden lan orain dute, eta lortu dute, berriz behatzen gatik, azkenean lasai gintzat. Epatu dugute lagunak taldeak, zikin fama dutela, ez dakit. Zikin baino gehiago, gogorrak dira, eta batez kontan harta gaur oso jende gaztea, geundela oso jende pixu gutxikoa, beraien gorpuzkeran ondon txokea bilatzeute etengabe, eta esan daiteke zikina baino gehiago oso gogorrak diala. Eta gortasun horrek guri kalte itezigun, eta gaur jarri zaizkigu zona polit baten, kontaktu asko, eta momentu aztan oso inkomodon gehiagia esan.